Senperen urtemuga berezia, ikusgarri bereziunekin, dantzari, zonbait belaunaldi dantzan elgarrekin, Zirikolatze Euskal Dantza Elkartearen 45. urtemuga ospatzeko. Taulen gainean, 8 eta 74 urte arteko 100 dantzari. Eta hori, ez da maiz ikusten. Nahasi dituzte pixkat belaunaldiak, eta hori da edera hor nik adibidez dantza bat egiten dut lehengo ikasleekin, beraz ziringarria da. Jakinez gainera nik diedala dantza hori irakatsi, baina biziki eder da justuki hola belaunaldi guztiak nahastea. Lagun multzo zabala, zonbaita aide elgarrekin dantzan ere. Hori da, aita ama, semeak, alaba, anaiak, hainitz anaiak eba eta kusiak ere. Bai. Adin batekoak loriatuak gaztetxoak ere bai. Ikusten da argiki leno nola dantzatzen zuten eta orain gauzak hainitz aldatu dira ere. Eta jago da ikusten dira dantzari zaharrak eta nola dantzatzen zuten eta gu orain nola dantzatzen dugu. Eta beraz ikasten ditugu gauzak eta ikasten dizkiegu gauzak ere. Esperientzia hona eta ezagutu ditugu guain olean zirenak eta giro hona, giro biziki hona. Dantza behiak iten ditugu, dantza batzuk zituztenak iten, baina gero dantza behiak iten ditugu eta badira dantza batzuk dantzatzen zituztenak horiek eta orain antziak izan direnak. Eta gorain dantzatzen ditugunak eta ez zituztenak dantzatzen. Eta hori pixkat elkartzen da ikusgarri honetan hala ere. Eta berdinki ere guk ikasi ditugu dantza batzuk, baina ez dugunak inoiz dantzatu. Dantzatzen ditugu ere hor, ingurutxoa adibidez. Dantzari ikusgarria Senperen, molde bat gazteria motibatzeko, Zirikolatzek 45 urte eta etorkizun oparoa dudarik gabe. Irakasle izan naiz Zirikolatzen 10 urtez, eta azken urteetan gero eta aur gehiago sartzen ziren, eta hori da ere helburua aur horiek atxikitzea eta 50 urteetan berba parte hartzea, baina gero eta aur gehiago hasten dute dantza, muntza da. Senpereko gazteria aurraka indartsu, aspaldikoak ere gogotsu eta segitzeko sedea ere luketela ageriko, Euskal Dantzariak pozik Senperen ere Zirikolatza taldearen inguruan, jaun-andreak Egon Piskor eta bihar arte.